Uztailaren 20, 21 eta 22an Adarretatik jaialdia egingo dugu Zarautzen eta da ba bazterreko musikak erdigunera eta euskal kultura erdigunera eramango duen nazioarteko jaialdi bat. Zarautzen udan normalean ekitaldi kulturalak eta egiten dira gehiago turismoari begira, bestelako gaiei begira, ez? Eta gune genuen kultura erdigunean jarri, ez? Eta horretarako hamabi talde osatutako kartel bat egin dugu, Malen Amenabarrek egin dugu kartel eder bat, ez? Eta gure bokazioa da hori, kultura erdigunera ematea, euskal kultura erdigunera ematea. Jaialdi itinerantea da, hiru espaziotan egingo da eta bueno, Adarretatik, ez? Zarautzek osora banatu nahi dugu musika. Eta gure bokazioa da bari hurrengo urtean berriz egitea eta nolabait udan jaialdien zerrenda hortan argitxo bat piztea, ez?